Anai Arrebok, igande on eman diezagula Jainkoak. Aita Santu Frantziskok gaurkoan ere beste katekesi bat oparitzen digu. Otoitz bizitzan aurrera modu egokian denok egin dezagun. Errealismo hutsez eta apaltasunez azaltzen dizkigu otoitzaren zailtasunak. Eta hainbat aurre iritzi argitzen dizkigu ere. Jendeak badu arazo bat errezoarekin, maiz hauxe gertatzen delako. Guk otoitza egiten dugu bai, baina badiruri askotan gure otoitzek ez dutela inolako erantzunik jasotzen. Guk guretzako edo beste batentzako eskatzen duguna ez da gertatzen. Maiz izan dugu esperientzia hori. Gainera, otoitzaren zergatia duina eta zuzena bada, gaixo baten alde sendaketa eskatzea, gerra baten bukaera eta bar, otoitzak erantzunik ez izatea eskandalagarria iruditzen zaigu. Guk gerren amaiera eskatu eta horiek berean jarraitzen dute, tenkor, Yemen, Siria eta hainbat lekuetan gertatzen den bezala. Jainkoa aita bada, zergatik ez gaitu entzuten. Berak ziurtatu gaitu evangeliotan, gauza onak ematen dizkiela eskatzen ari diren seme alabei. Zergatik ez ditu gure eskakizunak erantzuten. Guraso baten alde eskatu, gaixori zegoen adiskidearen alde, eta joan dira, Jainkoak ez gaitu erantzun. Denok dugu esperientzia hori. Katezismoak gai hau ongi laburbiltzen du. Eta arrisku bat azpimarratzen du ere. Fedezko benetako hartu emana ezin da magiazko hartu eman bat bilakatu. Otoitza ez da makilatxo magiko bat. Jainkoarekiko elkarrizketa da. Izan ere, otoitza egiterako orduan arrisku honetan eror gaitezke. Ez gu Jainkoaren zerbitzuan, bera gure morroi baizik. Olako otoitza beti ari da erreklamatzen. Gertakizuna gure erabakiaren arabera direnean onartzen ditu soilik. Ez ditu gure desiotatik kanpoko proiekturik onartzen. Jesus jaunak jakinduria sakonaz gure ezpainetan gure aita otoitza utzi digu. Honetan soilik eskakizunak daude, baina hasierako guztiak Jainkoaren alde dira. Ez du ez eskatzen gure asmoa kunplitzea, munduarekiko bere nahia baizik. Hobe berari ustea. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia. Paulo apostoluak berak gogoratzen digu erromatarraren gutunean, guk ez da zer komeni den eskatzea ez dakigula. Guk gure beharren alde eskatzen dugu, nahi ditugun gauzen alde, baina komenigarria ote da hori. Paulok dio benetan ez dakigula zer eskatu. Otoitza egiterakoan apaltasunez behar dugu jardun, hau bai, otoitzeko jarrera egokia. Horrela gure hitzak benetan otoitz izanen dira, eta ez harrokeriazko leloak, Jainkoak gaitzesten dituenak. Beste batzuetan ere, arrazoi okerrez mugituak otoitz egin daiteke. Etsaia mendean hartzea, eskatzea adibidez, galdetu gabe zer pentsatzen duen Jainkoak guda honi buruz. Erraza da ikur hau altxatzea, Jainkoa gurekin dagoela ustea. Asko dira, argiro Jainkoa beraiekin dutela sostengatzen dutenak, baino gutxi, arduratzen direnak jakiten ea beraiek Jainkoarekin ote dauden. Otoitzen Jainkoak behar du gure bihotza eraberritu, ez guk berea. Hau bai, apaltasuna. Jauna, ni otoitzean ari naiz, baina eraldatu nire bihotza mesedez, zure antzera. Komenigarria dena eskadezadan. Nire osasun espiritualentzat hoberena eskadezadan. Hala ere,
Evangelioan hainbat eta hainbat gizon emakume ikusten ditugu erabat Jesusen eskuetan jartzen. Sufrikarioak bultzatutako hainbat otaitz honela laburtzen dira. Guta zerruki jauna. Eta horien aurrean ikus dezakegu Jesusen erantzuna berehalakoa dela. Eta beste batzuetan ordea denboran zehar. Orduan badiruri jainkoak ez duela erantzuten. Emakume Kanaandarrean pentsa dezagun adibidez. Emakume honek insistitu behar izan du erantzuna jasotzeko. Jesusen erantzun gordinaren aurrean tinko mantendu da. Ezin mahaiko ogia txakurtxoei eman, baina emakume honi iraina bost axola zaio. Bere alabaren osasuna zaio inporta. Eta orduan hau dio, txakurtxoek ere maitik erortzen diren ogi apurrak jaten dituzte. Eta erantzun hau du Jesusek gustuko. Otoitzean ausardia. Pentsa dezagun une batez, zenbat aldiz grazia bat edo mirari bat eskatu dugun. Eta nola esan dezagun, ez da ezer gertatu. Gero bai, denboraren poderioz gauzak zuzendu dira. Baina jaunaren moduan, ez guk une hartan nahi genuen arabera. Jainkoaren denbora ez da ez gurea. Jairok bere alabaren sendaketa eskatu dionean, hauxe da Jesusen erantzuna. Ez izan beldurrik, aski duzu fedea izatea. Jarrai ezazu fedean, zeren honek eusten dio otoitzari. Eta horrela Jesusek neskatoa heriotzaren loguturatik atera du. Jairo une batez, iluntasunean egin du aurre, fede soilaren argitsua lagun. Jauna, emaidazu fedea, egizu nire fedea handiagoa. Grazia hau eskatu bai, fedearen garapena. Behartsuen fedearen aurrean, Jesusek xamurtasun berezi bat sentitzen du, eta entzuten du beti. Getsemaniko otoitzean berak sumatuko du aitaren eskuetan jartzeak dakarren bake eta ziurtasuna. Senideok, konfiantza horretan guk ere aurre egin dezagula, igande ona izan.